Gaurko salpenean, hezkuntza zerbitzu publiko gisa, Europar Batasuneko instituzioetan eta dokumentuetan zelan ikusten dan, azaldu dugu batez be. Oso ikuspegi konzeptual batetik aztertuta. Alde batetik aipatu dugu zer da konzeptu publikoa, zerbitzu publikoaren konzeptua Europar Batasunean, zelan erabiltzen dan konzeptua, batez be, interes orokorreko zerbitzuak da. Interes horreko zerbitzuak, Europar Batasuneko instituzioen arabera konzeptu errazago da eta zehatzago da zerbitzu publikoen konzeptua baino. Argi definitzen da hezkuntza interes orokorreko zerbitzu moduan eta interes orokorreko zerbitzuen barne zerbitzu ez ekonomiko gisa, salbuespen batzukin. Konkretuki salbuesten da finanzazio publikorik ez duten jarduera, hezkuntza jarduera zehatz batzuk. Baina oro har hezkuntza ekonomikoa ez den zerbitzu publiko edo interes orokorreko zerbitzu gisa hartzen da. Oso interesgarria da azpimarratzea zerbitzu publikoaren konzeptuarekin Europar Batasunean aipatzen diren edo azpimarratzen diren helburu batzuk, helburu konzeptual batzuk eta horien artean batez be erabiltzaileen partaidetza, erabiltzaileen interesa, erabiltzaileen boterea. Zerbitzu publikoak eta interes orokorreko zerbitzuen eraginkortasuna eta efizientzia oso modu zuzenean lotzen da erabiltzaileek duten boterearekin. Eta bereziki interesgarria da hori gizarte ekonomiaren ikuspegitik neurri batean oso lotuta dagozalako kontzeptu biak. Europatik sustatzen diren ereduak oso maila kontzeptualean dagoz lotuta ikastolen eredurekin gizarte ekonomiarekin lotuta dauen neurrian eta eredu mutualistarekin lotzen den neurrian. Alde batetik berebiziko garrantzia emoten zaio erabiltzaileen partaidetzari, erabiltzaileen botereari, eta botere hori neurri handi batean lotzen da erakunde bakoitzean erabiltzaile horiek duten boterearekin. Bestetik, hainbat dokumentuetan azpimarratzen da gizarte ekonomiak oro har hezkuntza zerbitzuan izan behar duen pisua eta garrantzia, eta bestetik ekonomia sozialaren barne, konkretuki eredu mutualistak eta horren barne eredu kooperatiboak, eta ikastolen ereduak duen garrantzia eta izan behar duen pisua. Kontutan hartu behar dugu, Europar Batasunaren politikak arlo honetan oso maila kontzeptualean geratzen dire. Praktika legearen ikuspegitik, finanzazioaren ikuspegitik, estatu eta eskualdeen eskuetan geratzen da, baina bai argi dago Europar Batasunaren politiketan eta definitzen diren kontzeptu oinarrizko irizpide horietan oso ondo kokatuta dagoela ikastolen.